Europako hauteskundeek ez dute ezusteko handirik ekarri. Parte hartzea 42%koa izan da Euskal Herrian. Horrek, Europako legebiltzarra herritarrengandik oso urruti dagoela baiestatzen du gero eta modu larriagoan. Eta Euskal Herriari begira, laupagoz klabe. Lehena, iniziatiba internazionalistari dagokiona da. Sastre buru duen alderdiak ez du europarlamentaririk lortu, baina 137.000 boto lortzea asko da. Eta berriz erakusten du Ezkerra Abertzale historikoak bere esparru sendoa ondo finkatua duela. Baina garaiotako helmuga 2011ko udal eta foru hauteskundeetan aurkestean datza. Eta langa hori gainditzeko beste jauzi mota bat egin beharko dute Otegik eta bere jarraitzaileek. Sendo jarraitzen duena PSE da. Espainian krisiak kosk egin dio Zapaterori. Baina EAEko sozialistek Patxi Lópezen agintaldi hasierako aparretan jarraitzen dute. Sasoi gogorragoak etorriko zaizkio. PPek hasiera honetan soka luzean utzi du, baina hori ez da horrela izango legealdi osoan. Irabazle izanik ere, emaitza txarrak dira jeltzaleentzat. Badute zertaz kezkatu. Boto galeraz eta barne lidergoaz bereziki hausnartu beharko dute Sabinetxean. Abertzaletasunean aurreikusten diren mugimenduekin, bere indar metaketa propioari ere heldu beharko dio. Pepe, Espainian bai, baina bere emaitzak ez dira onak autonomia erkidegoan. Bestelako irakroketa egin daiteke Nafarroan, zatiketaren ondoren ere 75.000 boto lortu dituelako. Eta EA eta Aralar zer, helburua bete dute, parlamentaria, baina hori bozkatu aurretik ere lortua zuten. Elkarrekin landutako adostasunak baino, EAEko azken hauteskundeetan Aralarren emaitza onak eta Ezkerraren autuak jarri dituzte elkarrekin. Gaitza zen, usta horretatik fruitu egokiri jasotzea. Iparraldean indar abertzaleek emaitza onak izan dituzte. Are hobeagoak abertzaleen batasunak eta EAk sostengatutako Europ Ekologi zerrendak. Batek daki udazkenean zer izango den, baina Arnaldo Otegik ondo berotu ditu bloke burujabearen kontuok. Ez berak bakarrik, EAko zuzendaritzak ere, horren aldeko apustu argia egiten du kongresurako prestatutako ponentzian. EAJak aurkako mugimendu gisa bizi du balizko metaketa hori, eta Aralarrek ere mesfidantzaz begiratzen dio. Bai batasunaren Ezkerra Abertzaleak izan dezakeen protagonismoagatik, eta baita bloke horrek hauteskundeen aurrean izan behar duen izaeragatik ere. Ezi bat gehiago ireki da polo soberanista ospetsuaren bidean. Garrantzitsuena airean da oraindik, baina horrek gehiago du zerikusirik etaren jarrerarekin.